Kentek aisialdi taldearen entxeguetara etorri gara, astelenitan zer egingo duten jakiteko, eta horretarako gurekin da Noe López. Kontatu iguzu ze egingo duzuen egun horretan. Aurten erabaki deu familia Adamseta zatatzea, zeren eta guendik inorrez zatea, eta orduan kenkeko usta ez daigu inobatzea gauzak ez zatatzea, igual beste batzu bezala errepikadute jala edo la, orduan inobatzen familia Adamsetaz guatu ginen, eta orduan horta zatako beha. Zenbat pertsona aderako zarete astelenitan? Urten beste horretan baina gutxo, baino egun bat, 80 batera atako geha, nahiko ondo. Urtero denetik atatzea, guraso, kumek, dena atatzea. Gaur entxeguetan ari zarete, baina pentsatzen dut lehenagotik hasiko zinetela, ezta? Beti bezala gabonetan haste geha. Ez batzen oso ondo, baina gabonetan haste geha beti bezala. Entxegu pila bat, eta azkenen merezi du. Zaila izaten da horren beste jende koordinatzea. Denetia, igual txiki zaila gaitezen harrapatzea, baina ez dugu oso dantza zaila jartzen, orduan zituen harrapatzute erdike bai eta gurasoke bai. Oso ondo pasatzeu gaina, orduan ambiente hona honez errexak harrapatzute. Goizten gelitzea 8 aldea dena prestatzeko, makiatzeko eta dena, gero jutegea hotelorian frentea, eta horrite asialdi talde guzti dantza, bakoitza berantza, eta gero ja astega dantzan, eta gero guardialdea jutegea bazkaltzea, tengelago aldea edo, eta gero ja zezen plaza, zezenak ikusi ondo pasa, eta gero ja euri asko ez balin bau egiten, dantzan segituko deu, 3 bat bai dantza edo, eta gero ja etxear. Astelenitarako entxeguetan murgilduta zaudete, zemuz di joazte entxegu? Ondo, ondo. Bai. Kontatu guzu zerta zateako zatean, egun honetan? Aterako gea la familia Adams, dara Frankensteina, gero kalboa, gero aita eta ama eta gero biumek. Eta zuek familia Adamseko ze kide izango zarete? Gu izango gea miércoles eta pusli, baina gu biok gea miércoles eta bea pusli da. Eta mozorroak zuek egin dituzue, erosi egin dituzue? Neskena erosita dago eta emutiak egin dute. Eta astelenitarako ze prestatu duzue, ze egingo duzue egun hortan? Goizin ateak area eta dantzatzea, goiz guztia eta arratsalea bai, baina arratsalen zuzenetan. Zuek ere Kentek aisialdi taldearekin aterako zarete astelenitan, eta hemen ikusten zaituztegu, prestatzen ari zarete egun horretarako, ezta? Bai. Ze egingo zue egun horretan? Nik Franki estega aterako naiz. Eta ingo dugu goizen atea dantzaiten pixkat, gero lagunekin taula bazkaldu, bazkariagok eman behar dugu, eta gero arratsalden zezen eta jun, eta bukatzeanen pixka dantzain eta gero joetxea. Gaur entxeguekin ari zarete, zemuz dihoazte dantzak eta koreografia ondo dihoa, ondo ikasi duzu edo oraindik falta zaizue pixka bat? Esan digute gutxi falta zaigula, baina ondo goaz.